Autonomia Erkidegoko lan eskaintza publikoetan. Testu inguru horretan EH Bildurentzat ez da nahikoa jeltzaleen proposamena, baina aztertuko du ekimena eta pozik agertu da Josu Astiria EH Bilduko legebiltzarkidea, EAJ hartutako erabaki horrekin. Azpimarratu duenez, lortu da euskara epaitegietatik atera eta eztabaida legebiltzarrean kokatzea. Aro bat irekitzen zaigu, aro berri bat sententzia freno bat jartzeko, eta beste pantaila batera jauzi egiteko. Beste pantaila batera jauzi egin behar du. Gaitezen. Ate bat zure lagunek jo dezaketena. Askatasuna. Eskuineko edo ezkerreko eskailera. A edo B. Baina zeurea. Laboral Kutxaren hipoteka gazteak behar duzun atea irekiko dizu. 35 urtera arte ezagutu abantaila guztiak laboralkutxa.eus webguneko gazteen atalean. Bada beste modu bat. EITB, gizarte transformazioan ekinean. Niri ez zait politika ezertu ere interesatzen. Demokrazia eta zertarako balio du ba. 18 eta 35 urte bitarteko gazteen